Hemen Zulaibarren konprometituta gauz hondakinekin. Alde batetik banituten duguz hondakinek arlo industrialetatik eta bezetatik aldo orokorretatik. Azken epai eguna igarri daiteke kafe honen ondarrean, bai barkana zazun ez dut nahi, damutuko ez banaiz jada, aldatuko ez banaiz batean bale, gehienetan kale, pausu bat abante, Jamaikaen bate, gutxitan gare, popizaren pare, jauzitakoen bat, ez bada belaino.